Kaixo Euskal Herria, kaixo Zigor Iturrieta, Yep. gaur osteguna daukau eta ostegunero bezala errezeta biralak. Gainera gaurko bi errezeta biralak badaukie lotura bat eta lotura izango da alberginia. Gaur gainera ekarri ditut batzuk, potentiak. Bai, baina pixua dukate, hola, ikusita ere, esatero, proporzioan ere hauek utzak ez daude, hauek mamiz eta aragiz ondo beteta daude. Hori da, ez dakit asiz beteta egongo dien edo ondo egongo dien, baina, gero zabaltza ditugunean ikusiko. Eta zigorri utzi hotzat, albergini bat bebai, zenberak bebai, inbidau errezeta bat osagai horrekin. Bai, ikusi nuen zerri martzen duen, zaino, ni be hortik tiratuko dut, eta esan guk hemen gure hortuan bauzkadu batzu, baina txikia zien da, amanak bebai, oso handiak ez da, esan du, Patri. Bat emango diazu ez. Bai. Bueno, moldatuko. Trukia ingo. Bai. Igual taperren bat edo... Moldatzen zara bikin baina, ez? Ni bikin bai, moldatuko naz. Eta inbitxut hori, errezta viral bat, oso ospetsu egin dala, sare sozialetan, dala alberginiak txinatarera da, bai. Baina, holan, aragisa izango basan moruan, barbakoa bat izango basan bezala. Abeito? Bai, kontako zuzela ningoten, eta gero joango gara gutxinaka ikusten. Bota bertxua. Lehenengo ingot, alberginiak zuritxu eta lurrunetan kozinatu 15 minutuz. Bitxartian, arroza egosiko uberatzapur batekin eta saltza bat prestatuko olixua, soja saltxa, irina, ostra saltxa, arrain saltxa eta azukre apurtxo bat nahasiz. Alberginiak utziko osten, erditxik moztuko itxugu, mosketa luzenga batzukin, eta plantxan kozinauko alde batetik, eta buelta emate hotzagunean, egindako saltza botako zau. Bitxartian arrautza frijitsu eta guztixar zerbitzauko. Arroza oinarri modura, alberginia, arrautza frijitsua, sesamo hasiak eta tipulina fin moztuta. Osa, hau trampantojo bat izan, aragia dizium beste gauza dala mateko... Igual gure, arrautzak entzen bozu, gero bere gure beste sekziorako, ez? Bai, holan barazki jale bat entzat, bai, ondo lakteo vegetariano bat entzat, bai. Zeuntxe bakizue, atal bat jarri dugu ez dakit arrakasta gukiko dauen, kontakozko zue, ze harrera daukan, ze ostegunak biralak eta astelenak veganoak. Ni barazki jalea, errezeta batzuk inditu, baina arrautza eta gazta sartzen nahi, naiz. Barazki jaleentzako. Aukera emango dugu baita nahi izan ezkero, kentzeko. Eta betiko, eta esan genuena, veganoa ero barazki jalea esaten dugunean zerbait, eskarela jun behar seitanera, tofura eta horrelako zetara. Ez, behitu albergin da. Ez, hemengo errezeta hau, azkenean, barazki jale batek, arrautzak eta esnekiak hartzen dituenak, errezeta hau jan alko luke. Eta gure sukaldaritzako hainbat eta hainbat errezeta daude, barazki jale batekentzako aproposa direna. Bai, eta egisa da, alberginiak badaukala testura hori, ez da aragisa bezala, baina badauka testura trinkoa. Osea, ez da, adibizkala basinak badauka, ez dakit, urpila bat, eta oso krematxo, baina alberginiak daukan hori testuria, ikusiko zuen kozinatuta eta saltza apropos batekin, ez jatzu egingo, txerrixa jaten dozun moruen, baina, izango da. Ez berdi. Azala kendu berdi oso? Bai, ze zuritxu ingot, holan txuri geratu daitxe zen. Berez azala, ez dakizunentzako jan daiteke azala. Txoin, puntilla batekin ingot, ze honekin, hau patatak mozteko ondo, alberginiak mozteko, alberginiak zuritzeko, puntilla txo bat. Hementxe. Thank you. Azala jangarria da, antioxidatzaile pila bera dauzka, eta gaur egun saltzen dituzten kolesterola jeisteko pilula pila batzuen osagai handietako bat, alberginian azala da, horrekin daude. Badaude, hori, landarreria beti erabili izan ditu gizakiak, ez? Eta piluletan da asko. Buruko mina aukitzen bozu edo gure zu gorde? Nireak azala dukat, eskerrik asko. Ez dut behar, eskerritzen dizu. Baina, hor, menitzen izan dugu, hor buruak egin izan ditugunean, alkatxofak, hor buruak beraien garbitzen dituztenean enpresa hauek ostoak kendu eta egosita eta saltzen dituztenak, osto guzti horiek, gero farmazia mundura juten dira, holan estetika, eta horrek erabiltzen dira, honek, garbitzeko pastilla moduan, eta hori, azal hori lehortuta hautze eginda saltzen da. Alberginiaren azalarekin berdina erabiliten da, eta jangarria da, hori bai, alberginia jan behar badituzue, gordinik pixkat toxiko puntua izan dezakete. Gordinik eta berde daudela, ez jan inoiz, ostoak eta loreak gutxiago, eta beti, ez da egin ni badagoen errezetarik alberginia gordinik. Nik ez dut ezagutzen, ez da, bai, isa da,
Betxu, kuyatxoa eta alberginia beti joeten die multzo berdinen, ez? Edo kosinetzarako garaian, bai pisto baten, bai barazkirre batzuk labian, eta egisa da bisak baten dira batera. Edo errezta asko moldatu zeik adibidez, albergini bete batzuk, inzeik errezta berdina, baina kuyatxo bete batzukin. Baina egisa da kuyatxoa gordinik bai janseikela holan fin mostuta, karpatxo bat izango basan moruan entzalada baten, baina alberginiakin etzaile, osea, ezin zari ausartuz, arrisku puntu bat. Digestiorako, a ber, ezaetilko. Norbait igual toxikoa pentsa, osea, toxikoa esan duzula igual pentsako da, Digestiorako, nabarituko duzule eta gogoratuko zaite, ai ama, ez, digestiorako ez da. Puskeronak botako zo. Hori bai. Nik alberginian azala, ero gordine jangabe, ero kosinatuta janda ere botatzen ditut, tomatea eta piperren familikoa da, hemen esan Euskal Herrian arabiarrek sartu zuten, hemen peninsulan etorri zenean, Al-Andalusean ekarri zuten, Txinagan hasi zen, lehenak hasi zienak landatzen da, Kristorreko 5. mendean txinatarrak izan ziren, eta, arabiar errezetetan hainbat eta hainbat errezeta daude alberginiakin, eta bada ez, oso krematxu, hauek kosinatuta eta gero gozo leuna geratzen den zerbait bada, eta, nik gure txian egiezan gustatzen da, nik txikiei askotan sartzen dut horre, patata tortiei bebote izan diot, ero olakoetan, eta berdin jaten dute, ima galtzu, gaur zer dauka honek, kipula gehiago bota dio. Ez da naholan oso edatua, esango nauke, edala barazki bat, nik behintzat, ez dutela sekula esatu barazki krema baten, oran pure baten. Beste danak pentsetan dut bai, galabasa, porrua, kuyatxoa, kuya, brokolia, ez dakit, barazkia pia da, alberginia? Nik alberginia, eta bai, eta nik sekula nire lehengo bikoteak, pure egiten zuenean, lehen jatetxean eta baita etxean ere, hori, letxuga daukazuela hor oskailuan ja dagoela esaten, jateko letxuga moduanen hau, pureari ere. Letxuga pureari? Bai, ez duzune baritzen. Azkenean, barazki pure bat egiten duzunean askotarikoa, ez dudana probatu da egitea letxugarekin bakarrik, hartu, nik egiten dudana, kipula eta patata beti izaten dute, eta gero nahi dudan barazkia. Ez dudana probatu bakarrik letxugarekin egiten, bai indogu hemen, errezeta bat, txokolate tortilla bat egin genuen, eta oinarri... Txokolate tortilla bat? Bai, sukaldari bat horra arzake izenekoa den errezeta bat zan. Muztin bitu apurua bakarrik esateko, albergineak zuritxuta dauzkagula, eta lurrunetan kosinauko dugula, bitxu gainera gaiu perfektu honekin, 15 minutuan, bai. Tortilla txokolatia esaten zinean. Bai, baina txokolaten tortillanik hori, ez da, bada raro, baina, ulernezak azkenean, budin bat, flan bat iten dugunean, txokolatezko arrautza dauka, esnea dauka, eta txokolatea, ez? Hauzen, tortilla bat txokolatezko egiten zana, kakaoarekin da txokolatearekin, gozoa zegoen, baina oinarria zen letxuga saltza bat, letxuga saltza gozoa. Eta egia da, hor, hemendik, aipatu izan dut, abainon bauka lagu mate hor, eta bere amamak ensaladai, letxugan ensaladai beti azukrea botatzen zion. Eta berak botatzen di oraindik, eta zoragarri geratzen dela esaten dit. Ez naiz ausartu oraindik probatzen. Eta amamak egiten bazaben txarrezan egongo? Zentzu dauka, behitu, neraben nintzenean, ontxe, egiz esan, herridanetan dauz, eta pilakatu die, zehose, tipikoa, ez? Baina, lehen, zelako berrikuntza izan zen, jatetxe txinatarrak heldu zienean errixetara. Daniak ordetzen az, arrasatekora pila bat joeten ginela lehen. Eta hango entzalada txinatarrak, zaukan hori saltza txuria, ez dakit jaldo zuen nuizu, letxuga, gero urdai espiko egozia, haukitzen dago, asenaria eta horako tipuleta fin bat, eta gero saltza txuri bat botatzotzie. Eta ni nauen, naukan adikzioa horrei, da nik esaten nauen. Eta zan gozoa? Zan super gozoa, bai. Zaukan puntu bat, gazi gozoa bezala, baina gozora akirazten zuen. Eta egisa da, ointxe ipatu dozula, etorri jat flash bat burura, da esatot, behitu, notzuna esate zango, letxugia holan puntu gozoakin, oso nadau, bai? Guk alberginiak hemen Patrik erabilitxuna moduan beltzak ezautze ditugu gehiago, baina badaude bestea beltza eta txuria dana. Marraduna, ez? Bai, marraduna, hori tamainan antzekoa dela eta hori. Eta badaude, txorien izan genitxun baratzean, txuriak badaude holan txikitxoagoak, holan dienak. Arrautzak ematen dagoena. Dinosauri baten arrautzak, dinosario txiki baten arrautzak.
Hoiek ere badaude, eta baina, bueno, prestaerak ero erabilitzeko modua denekin, berdinak. Bai, nietorinaz goguakin, zenik ekarra ditut horrek, albergini beltzak. Eta gisa da, marradunekin ez dauela desberdintzasun asko sapore aldetik, gisa da, kanpoko holan itxura. Eta nik gure nauen ekarri, albergini txinatar batzuk. Baina, joenaz, supermerkatu, Asiako supermerkatu... Ni txinatar ez dut ezautzen. Badie, ez dakit argazkirik dauen aukerarik sartzeko, baina di holakon luzengak. Oso luzeak, eta aragisa daukie oso fina da, azala bebai oso fina. Orduan azala kinta dana janseik, hau azala, guk ezagutze ditugun albergini beltzen honen azala gero jateko, esposu ondo kosinatzen beha apur bat, desatxe gina da, gogorra batzutan izeten da. Da azal bat, apurtxe bat potolu haua. Orduan, honeina izaten da, oso fina, eta oso goxua, baina, joan nintzen supermerkatu horretara, da esan oztan, etzala garaia, bere sasoikoa be, baina izaten danean ekarrikot. Benetan bitxia ikusteko, ez dakit olako alberginirik ikusi dozuen, baina bitxia ikusteko. Hori, zaporeatik txurixak, zuk probau zinuten hemen txorin esatzen nian? Eta niri begiak itxita, Patri, esango baliate hau zer datan, esango alberginia da. Enuke jakingo esaten, enuke esango beste hau osadanik, alberginia esala. Ez dakit zapore aldetik ero zerbait nabarituko da, finauak, ez dakit, nik enizuek enaiz goratzen, baina ez dut oin dela 2 urte izan genuen hemen, gure baratzean, eta, alberginia, egia da, politia da ba, eta... Kuriosoa ez? Bizte da sartzen da bizat. Guk alberginiakin, engo olako bol bat, ez? Izango da alberginia protagonista edo plateran osagai nagusisa, baina gero joango da olako bol baten eta bolak gaukiko dau arroza. Berez, arroza lagungarri edo oinarri bezala, geixen bat, orduan arroza egosisa berakatzakin, normal, orduan ura jarri dut, arroza jarri dut, barkatu. Berakatza, garantzitsua, berakatzarik ez dut dugu, nahi? Bai, nire gustatzen gat berakatzakin, Hombre, eske berakatz bari da, patata tortilla kipularekin bai ero. Bai, noski, eta arroza baratxuriarekin, berakatzakin bai. Hori jendeak ez da galdetzen, Ixatzen, debatiak beti izaten tortilla patata, anana pizzan, baina ez dut zuen beze galdetu. Arroza txurixa... Anana pizzan hori besta debatia. No nahi du anana bat pizza batean, mesede. Hori debekatuta egon barko zan. Hemen Patrick lehen laburpenean esan du erabiliko duen osagai berezietako bat gaur, eta Txinan oso ohikoa dela, da ostra saltza. Eta, ez dakit inoiz usaindu duzuen, baina benetan usain potentia daukala. Esan txarra. Usaina ez da ona. A ber, Patrick, hau hartzidura batetik. Hau 1888 urtean Li Kamsung, arrantza herri batean bizitzan, eta nahi gabe utzi zituen holan gatzan salmueran zeuzkan ostra egosi batzuk, astuta utzi zituen, eta hartzitu izien, fermentatu izien. Eta zaukan usain txarrak horrein okurritu jarkoan jatie? Usaina oso txarra zegoen, baina handik atarazan ura ostra, probatu inzuen, nahi dut esan, jendea benetan, nik ikusten bau zerbait, usain txarra da, ona, ja... Zuk imaginau, zuzera zure txien, ustagatzela, frigorifikuen, hori, ostra... Astuta zeo zer astu duzu hor. Holan usaintzen dau, eta zuk kapaz izango zinen hau jateko. Ni badukatu itxura txarra danean atzamarra sartzeko. Hor, ez dakiz hartuko nuke. Ez da, etxien ezin dozue usainu ez, logikamente, baina hau aurkitzen bozue, saltzen dabe olako, kristalesko poto txikixetan, eta da, holan, testuria... Pozoi honenek bote txikian, beti. Hori, behitu, testuria dauka, krematxua bezala jonek, ematen dau, karamelua, edo... Itxura baduka, ona, baina usaintzen dozunean... Berez hau egiteko, era tradizionala da, ostrak hartu, eta gatz asko zeukan uretan, soja saltzan, egosi, eta utzi egosten, horrela lodi geratu arte. Baina, karo. Gaur egun nengo daue hartu almidoiakin. Eta erabiliko dituzte, azkenian, horre zaporea mateko, eta holan, egongo dira. Azukre pila. Ostrak erabiltzen direnak, ostra erabiltzen dutenak, ostrak erabiltzen dituztenak, eta era tradizionalik dituztenak, baina, beste asko da, hori, zaporea ematen dituen gauzekin, eta zuk esan duzuela, loditu ingo dituzte almidoi batekin, eta listo, gero gazik oso puntu emango dute, baina berez, ostrak erabili behar dira iteko, eta, tipo honek, bere fabrika hortik
fama lortu zuen, hasi zen edatzen, bere enpresa sortu zuen, eta gaur egun bere semeek eramaten dute, bera 1922 urtean hil zen, da, semeek eramaten dute, eta jarraitzen dute, holako saltza bereziak egiten da. Pentsau, guk saltza honekin, gero bustiko ditugu gure alberginiak. Beraz, hemen jarrikot zigorrek aipatutako ostra saltza, soja saltza bai jarri gotzat, arroz ospina purtxo bat, edo mirina bai, hau da, arrozan ardaua, gero, hemen, arrain saltza, ez salda. Da, arrain saltza, beste gauza bat, Ujaia bebai, nik enuke atzamarra sartuko hor, inoiz. Ez dakit, eske honek dauka gainera, zolagarria, itxasoa. Askoz betxarraua, Patre, hori da itxasoa, ustelduta sartzen danean, ez dakit, portuan ibilizate inoiz, holako arrantzale portu batean, eta kajak hauek arraia ekarri dutenak, eta ja daukaten usain sakon hori. Hori hartu permitu dituzte kaja horiek, eta ero bota dute. Bakitzu ze zaukaten... Zatik ematen diazu niri hori, Patri? Ez, gero zaporian bakizuena dala, ikusi zinun bebai aurreko saltzen da. Da, erabiltzen da, gainera saltzituzte, holako, litro eta erdiko botilak, eta erabili biosuna da, osea, tantakatxo bat, orduan. Baina igual, beraiet denerako erabiliko dute, seguro. Asko erabiltzen da. Eta egisa da, gatz asko daukala, eta emoten dotzala, zuk, bitxo, noixian behin txorien hemen egin jo antxoakin kosinatu, igual, pasta baten saltza, naiz eta arrainik ez eraman, saltzotze antxoa bat, gatza emoteko. Eta pentsen dut bai, Asian, Txinan bereziki, Tailand, Vietnamen bai asko erabiltzen zabien, saltza erabiliko dago, gatz bezala. Edo gatza horrezkatzeko. Eta guk, gatza ez, baina, azukria botakotzau, eta olixo pila bat. Han imaginatzen dut, botakotziela olixua, ekilorean anez, baina bai. Palma olio bat, palma olio bat, edo han aukitzen dauena, olixuak estie euren fuertia, geuria bai. Bera ez guazen jartzen, hemengo ekilore olio bat. Eolan fina, hauna azingo eta gorde. Hauekin saltza hauekin gertatzen dana, guk ez dauka oituraik, baina hori gertatu zen, nire, gaztetako bikote Ainoan ama, Lourdes Geredia, haiek Filipina esan urte desente egon ziren bizitzen, bere zenarra puntiste izan zen, eta etorri zienenan, nik soja saltza, orduan, nizen euskan, 16-17 urte, eskolan osteletzen entzundan eukan, baina bestela sekula nuen erabili. Eta arek soja saltza ekarri zuen, da denei botatzen zion. Osea, gatzik ez zuen erabiltzen. Eta etzan erreixa besta hemen aurkitzeko, hori da, aurkitu behar zuen, iparraldera joaten zen, iparraldean lortzen zuen, eta egia da, berak Lourdesek denei botatzen zion soja saltza, eta nik zer da hori? Eta ja, oitu egiten zara, zapore batera, eta nik soja saltzak, jute mazarete asian adia, holako, hemen gu bote txiki daukago, litrokoak, zerabiltzen dute, danerako, eta honekin berdina izango da. Nik uste dut, hemen haragi pastillak erabiltzen dituen moduan jendeak, erabiltzen ditugu moduan, horrelako, erabiliko dituztela beste hauek. Betxu, ikusiot, hor irina zabiela hortik, eta hementxe noia gehitzera, noia adaska batekin ondo emote da, edo sardeskakin, eta bitxartian itxoin gau, honek 5 minutu bidau, baina ez daukaten ez holan akzio gehiago, itxoin gau, eta titau. Arrain da. Pim. Probatu duzu hori eskuarekin egitera? Ez. Gure alberginiak ontxata bat da lurruna kontuz. Eta baina eskuarekin hartu behar zen da. Betxo. Gure oie daude, kosinatuta ja, gozin ditu. Ikusten da ja. Badoela formia altzen. Haukenduko duzu ja? Bai, gure zu pintzak? Ez, karri pintzak. Egozu, o eramango ditut. Horaxe. Ontsen bidoguna da, alberginiak ondo lehortu, edo apurtxo bat behintzat lehortu ze, haugiko daue ura, pila bat, eta ingo duguna da, betxo, erditxik zabaldu bezala. Bai. Holako, xerratxo batzuk bezala itxeko. Holan. Honekin lagunduko naz. Holaxe. Eta hau gero plantxan ala ere, oin kosinatu imar dugu gehiago, ez? Bai. Zeia xerrari eman behar dugu lako... Hori da, eta gero, xerra bai fina bakin leike, ez? Azkenen gure alberginiek ziren nahiko potolotxuak. Bai. Adibidez, honekin, hau holan, nik pentsa dut, ingo zala. Eta xerra bakoitza ingotza olako mosketa batzuk, olako marra batzuk. Bukaera arte ez da, gero abanikoa moduan ez da ireki behar, ez? Ez da ireki behar da, saltzia barruan sartzeko. Barruaino sartzeko,
Eta, apurtxo bat formi emoteko. Apaintzeko. Holan, ate, magreb baten itxura, holan, atearen... Zapore, ez da hodiko baina. Zapore, baina, antzeko haizu, saldu aldu horrela. Bai. Eta holaxe, eta ontxe ingot, plantxan bitxardian arroza jaitxingot. Apurtxo bat sua... Arroza ipatu duzun ontan, arrozan puntuarekin zenbat aldiz. Hori da, galdera bat askotan zuen, zenbat, zerrin behar da azke geratzeko, zerrin behar da zeina trukoa. Behatzana? Bai, horrezaten dute, 2,5 zentimetro gainetik geratzen bada. Baina hor, beti ez da berdina kasuela iztu honetan, ero zabal batetan. Hor lurrunketa zabalean askoz gehiago dago, hemen askoz gutxiago dago. Ez da berdina, arroz motak, bomba batek gehiago zurgatuko digu, arroz luze hoietako batek baino. Azken nahi dugula geratzea, Japoniar egiten dutena, hor garbitzea komeni da, pixkat, urrotzarekin garbitu, 5-6 aldiz ura aldatu, eta hor almidoiak kenduko dugu pila bat, eta gero orduan askeago geratuko zaigu. Hori askean nahi badu. Limoia bota eskero guri osteleitzan erakutsi ziguten, paia diten dugunean ero arroz egiten dugunean, limoi zorrota bota, ura salda bota baino lehenago, eta horrekin askeago geratzen dira gero aldeak. Limoiakin... Limoia... Ez dakite, zapori emongotza? Ez dio baten, ez, eta gehien bateu paiarekin iten gendun. Orduan, paiarekin egizan limoia ondo geratzen danez, Valentziarrek esaten dutela, paia bat jartzen baiote limoia, zerbait diskutatu nahi dutelako. Ez delako kalidadekoa. Aragisa txardalako. Esaten dute, paia espazai ondo atera ero, horrekin limoiakin egia da disimulatu indezakezula. Bai, hori da. Probatu behar dugu horri, arraizalda horri botatzera limoi pixka bat. Pentsa, paellai botatzea arraizalda, horri bai botako zera Valentziatik pikutara. Nire lagun batek esaten zauen berdina, Indian, esaten zauen, han, hori da bere teoria, Bai. Nik ez dut, hori, horrekin ados ez nau. Eta berak esaten zaben, han aragisa eta arraina eta etzan esainona, horregatzen sartzen zotin, pila bat, saltza, kurri, pikante, arroz, da hori, azkenen kalitatea de, ez talako, disimulatzeko, hiltzeko, ero beste, aragi erorrek izan dezakeen, usaia ero gehiago. Hor Guego Afrikan egon ginenean, eta hanek uste zen, eta Nepalen ere gertatu zitzaidan, aragia nik ikusten nuen zer saltzen zuten kanpoan, eta egia da, han ere, postuak zeuden mai baten gainean, eta hanek uste zenun aragian gainean eulipilatekin, eta usaia bat zeukaten, eta dena zan saltza oso pikanteak, eta ana oso pikantea. Alde batetik, hauan zer sartzen duzun, ez dakizu, egia esan xamurra bat zegoen aragi hori, faizan de. Baina, disimulatu inbazan ala nola, arek zeukan, deje hori. Degea. Gure sardaginan jarri dut, zu bizian, eta bitxartian. Ez dugu gura gero hor, dantzan, eta Albergini honek ura asko dauka, beraz... eta sarteia nire ondoan da, hori da arazoa. Horregatik jarri dut, Papela jarriko zu, espada, Patricia. Ze ikusten dut... Ez que paper honekin gutxin bio, baina, Dantzan atara bardala hemen, hori. Atarako tapa. Horretarako, baina, ikusten duzu azkenean, xerra moruan ez, baina, azkenean, aukala forma hau, apurtxo bat, zapalduta bezala. Orduan, jarriko. Alde batetik, kontuz txoin, tapia lelde gara. Ez, lasai, bestela tapana, tapara... Tapa zera, holan, zu defendatzeko? Lasai. Nik beste bat... Presna, eman. Dieko, a ber. Kontuz, Ez da beze ben. Hasiko da, ni ala ere, espada holan gatu gana. Ondo ikusten da, ekipo dana ez da problema, Arazoi, oso ondo. Zertareko balio du tapa batek? Zuen semeari, oparitu eskutu bat. Oparitu horrelako zukaldeko tapa bat. Alba da, metalesko mesedez. Segurotza zuin umiai, Gureak, hiru lau eskutu da euskate. Egun guztia goten dira saldunera da golazten. Bai. Eta ematen ni letxe batzuk. Plaa! Joan, eskutuan kontra joten nire. Kogulo lutxe. Umiak ume. Umiak bai, eta haike antzekoa danez, ondo kopatzen ni beta azkenean bukatzen dut beraiekin gerra egiten. Hemen txalde batetik, behitxu ez da usalto egin da. Itxain, txiozu. Ura jungo da horra honiokan. Eta, pinporta hor daudenak hori ura da. Laster temperaturakin ingo da. Pla! Bueno, legune? Sí! Ja!
Ez txikia, horre hobeto niretzako. Niko, kingo tonan, dozen. Jarriko zata hundixo? Ba, horrekin, bale. Jepi. Bueno, Patri, lengunean, claro, askotan, egia da, Bizkaian da bainoan da horti nagoenean jenteak eta batez ere jente helduak elditzen nagoenean da, egune guzti zaitu eta, baina beti patuera zeiten dozu ez da gizeta, hoi zure ondokuak eska horren Bizkaiera sartzen du. Bueno, iputxe da, baina bai, Bizkaiera arrasaten da hori egiten da. Euskalkien inguruan ez, eta egia da, nik zema lagun dauzkadan, batez ere hiriburuetakoa, ni lehen Bilboko jendearekin kuadriatxoa neukan Bilbokoa, eta Duran galdera etortzen ziren flipatu ite zuten. Ze bai, euskeria pila bat aldatzen da. Ezer, gaina beraie ziren gurasoak erdeldunak. Eta beraie ziren euskal ikastolako euskaldunak. Ez, orduan, zekiten euskara batua. Eta juten zirenean, etortzen ziren Abadinora, Elorrixora, eta ja, Lekitxora, Ondarrura juten mazien, ikusten zeniten nolan behira, eta erdia ez zuten ulertzen, claro. Hemen gure lankide Julen ebe berdin, ez que ni jutenaz, eta ondarrutarra eta ez dut ulertzen ezer. Baina Julen, berdina gertatzen zaio, Bizkaitar bati, ataungo norbait entzuten duenen, Gipuzkera ikeraz, Gipuzkera itzian hitz egiten, ez? Historia, gure hizkuntzan daukagun aberastasuna, ez? Azkenean, ez dakit beste hizkuntzarik ezagutzen dozuen, ez? Gaztelera hitz egiten dozue, edo ingelesa ezagutzen dozue, Bueno, Andaluzian ez berdin hitz egiten dute, hori ez da berbera. Baina eremu askoz handixagoa da, eta Andaluzian bebai batek badak izaten, zu Sevillakoa zara, zu Granadakoa zara. Baina ez daue jakingo desberdintasunik, zu Salobrainakoa zara, edo ondoko herrikoa. Eta hemen, eskeni arrasatekoa naz, eta Bergara onduen dau, da Oñati onduen dau, eta nik badakit esaten, nordan nungoa ze herri batetik beste aldea da. Herri bebai pila bat aldatzen da. Hor gertatzen da, Ondarroa Lekitxo Mutriku. Bai ez? Kontuz kurba datozela, egia da kurba daudela bideo horretan. Baina hor, kostako 3 herri horietan, eta egia zan, holako marra zuzen bat egingo nuke, ez dakiz zenbat kilometro dauden, askorik ez daude, baina ze aldea dauden, ez? Euskera batetik bestera, eta hori kostako herri guztiekin gertatzen da, nahi dut esan, Getarian badaukate berezitasuna, herri guztiek, ez? Baina euskerakin... Bai, gertatzen da. Zigor, errezetakin. Arroza, enya. Eta hemen txe. Xerrak, egiten. Gure xerrak, babestu. Egiten. Babestu zaitxez. Hemen txaukat, zedekin indot, Bakit, hau eta baztazula, baina... Buelta mateko igual, zugu guzi. Bai, hobeto moldatzen az. Eta behitxu, honei, buelta goiez emoten, eta goiez margotzen saltza honekin. Lehen indogun saltza, gogoratu, ostra saltza, soja saltza, mirina, olioa, azukrea, arrain salda zestauka honek. Saltza, aseatiko agorduan, joengo gara, buelta eta buelta, eta saltzea emon. Ondo zoia sortik? Ni bai, ni oso ondo, nik uste gotinio gara zoi. Errezte gotan hemen zeu. Hemen dau, Kika Monarrizek egin zuen olako iztegi bat. Euskal iztegi enziklopediku, Ondarruko euskeran inguruen. Eta, egia da hemen, kriston zerrenda ekarri dutela, batzuk atara ditut, bakarrik, mandoa napolita da. Hori gure txean oso tipiko da. Mandua animalixa. Bai, mandue, bai. Ego telebistakuen. Hori da, gure txean eki galditea. Aita, nun dago mandue? Aztuen onduen, kortan. Hori da, tipikoa gure txean. Mandoa da, azto kabaiu. Azto kabaiu. Zentzua azto kabaiu, bai. Gero, zu eta ni zer gara, enanuk. Oie, zu izango zara, Bueno, ni ez, enanu zara zu. Ni ez. Etxan, bala, oso txikia bako zer da, ni, super enanu. Lasai, ni etzako, zu enanu, ni super enanu. Osa, danontzako dugu. A ver, zigorre zer daukan kabilardian? Almondigillak. Pentsatzen beste gauza bat, esan bizera. Superenanu, bai? Superenanu, almondigi handikin. Nik edie, horrek ja meloian tamaina. Adinakin bakizu. Hora, ja basta. Berantza doia zela. Lortu ditut, zezenan potruak. Lortu ditut, Errezeta hori prestatu behar dut, Zezenan potruak egin behar dut txorien. Julen, gixako. Gero, ogitertako onbat, bokai onbat bako zelan dan? Esan, kontau. Pintxillu tiketorriko da. Ona. Pintxillu, Hemen arazoa daukagu. Azelango fregaua daukagun hemen. Fregaua. Hori urtan okulertuko dagoe.
Eta katua, koneju. Katua, Eta horren konejua izan ditzen diote, karo. Gerra gara izan izango zan hori. Katuei koneju, eta baserritxarra, kaminazpiko mugetatik kanpo dauena. Hortik kanpora dana baserritxarrak. Hori Durangon bardina da, Osea, hortik epitainotik handikora, fundizinotik orako dana baserritxarrak. Naiz eta beraina txaleta izan, erola. Bueno, dekauz pilo bat hemen, eta egia batzuk, oso, tipikoa da, hori, kalea argi paloposti. Hori klasikoa da. Edo, dirutako pari, nire gustatzakako paretako diru. Eta merkatua? Hori kajerua. Paretako merkatua. Merkabo ez dakit. Plaza Berduri. Plaza Berduri. Plaza Berduri goiez, letxu batzuk eta erosten, eta porrotzuk eta gartzen da, hoxe. Ostikada hilgarria. Ostikada hilgarria. Patala voladori. Baina hori, euskalki xa dago. Euskalki barruan sartu da. Euskaltzaindeak onartzen da. Ukubilkada puñetazu. Bueno, puñetazu gure txemez, esago puñetazu emotzen ez dakin hori. Eta ia asko guk Durango hemengo batzuk eta Durangaldian esate ditugula. Baina, karo, hemen esan duena, hau antza, ez da, ataungo bati, ero ez dakit, ero herri egorako, ero norbaiti, esango du, zer ari da esaten. Ondarrotarra niri ere zentzuekin junbarren, zabalik, zentzu guztiak zabalik, seguk Saturranen ajuteko itura gau, eta ero ondarrura ajuten gara, eta jende heldu geratzen hau, eta ulertzen die dana, baina egia esan, junbarren, hola, negoman ezela. Baina ez da gauzia, holan, zuk esan dozun hitzak, baizik eta musikalidadia, dana batera itxia, da horrek dauka harrapatzeko lan zaitxasuna. Bueno, hemen txe... Arrautza frijitu. Arrautza frijitu, berenjenik, berenjenik saltzan, eta arrautz bat gabizitzen. Hasiko gara platera muntatzen. Katilloa ero nola esan duzu? Gurot holan platera bat laraina daukotenanik hori. Etxetik ekarri nauena. Eta... hasiko gara. Zukalde haunik ekarri nuen, nire etxean eukant ekarri nuen. Ez que bakitzu, nik adikzio badaukat, plater pila badauzkat etxean. Eta orduan... Garbik eta ite duzunean nonak etzen duzu. Bat berrixa erosten dutenian, bikotiak begiratzen duzta, holan, aurpegi batekin, orduan ekatzitxut txori. Eta holan, ez que botatzi ez da gura. Ez, bota inoz ez. Bota inoiz ez, eta gaur egun batri badaude honek bigarren eskuko denda pila bat, eta holako, hori erropakin da, nik, erropa normalean badauko elkarte batan, eta Saharara bialtzen du, eta nik egia da, kirol erropa pila bat izaten dudala, eta eman dut pila bat, eta nirea, suposatzen dut, aurrentzako izango dala, nire tamainoagatik, ez dut ikusten, heldu bat, asko jotan erabe bat nire erroparekin, baina, horrelako tokitara bieltzen dut, eta beti etxean tresneria ero sobra badaukazue, egia da, hor guk egin ikarketa bat, etxean genuzkan olako aurki batzuk sarra ziela, baina ondo zeuden. Eta utzi genituen, kalian, asteazkenetan, hileko 3. asteazkenean utzi aldira da jaso egiten dituzte. Utzi eta ordu erdira, furgoneta bat gelditu zen, eta norbaitek etxeako eman zinuen, bitu, ze ondo. Erabili jo norbaitek. Hori da. Bueno, errezeta, ya, listo, ez? Hori da, saltza putxoa gehiago. Hemendik, sesamo hasiak. Eta moztuko tipulina, apurtxo bat. Hola, puntatxo bat. Bai. Eta hau, errozetia olako plater kombinatu bat edo izango bazan moruan, hemen jarriko genitxun, xolomo, gazta, piperrak, patatak, arrautza frigituak, kroketak, eta entzala apur bat. Plater kombinatuak bakoitzak jartze gure dauena. Eta han jarriko zen arroza oinarri bezala, arrautza bai, beti legezkoa. Eta, kasunetan, albergini apurtxo bat. Gure berdetxua. Egia esan, begietatik patri bintzat sartzen da. Bai, ez da? Gure albergini txinatar biralak. Hale. Hemen berorrentzako. Tu zati txikitxo bat, Gero ez da bargazkirako. Zain ez, pila bat inditxuzu. Euski honeri politxenak. Bale, orduan. A ver. Argazkirako, patre, hemen garrantzitxo zutan igara. Hori kontutenok. Tripak izin je, patre? Ez que? Indiote tripa. Alberi negozian haukan da.
A ber, ez da aragi zerra bat, bai, benetan oso goxua dago. Bai. Eta hau... Eta saltziak, ez da oso fuertia beste, ez da? Keba. Matot zaikutu bat olan goxua. Gure etxeko errezetategira, etorriko da errezeta. Aize ondo. Gure gaurko bigarren errezeta eta egia esan izena oso ona jarri dut. Berez daukan ez tekin nola, nahi inglesez, eta nik itzuli dut alberginia bilkariak gorgonzola bihotzarekin. Poeta bat egin da nahu, Iteli. Egia da ikusten duzu sukaldari hau prestatu duena, 1.300.000 jarraitzaile dauzkala. Noene. Olago potoko bat, eta beti behiratzen duelan kamara serio lan gaina. Eta kozinatzen nahi da bitartean holan, kamarari behira. Eta gero, egizan gauza interesgarria ditu, normalean beti danak agertzen dienak hor Instagramen dolakoetan errezak izaten dira. Baina, bueno, badauka bere puntua. Eta nik honi trampa txiki bat aurkitu diat. Bideoan hon gara lehenak utzi izuen hori. Eta nahi dut errezeta hon, hau egin, ikusteko benetan gero ateratzen den, ero ez den ateratzen. Baina, bueno, kontauko ez dut nola egingo du. Lehengo alberginia, xerra finetan mandolinarekin moztuko dugu. Aragia piper beltzarekin eta gatzarekin ondu, eta alberginia xafla hoien gainean, olako geruza fin bat jarriko du. Gero, gorgonzola pixka bat, bildu eta pasatuko ditu irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik. Frigitu eta badaude. Aztu zait, tipulina ere hor erdian jartzen die pixka bat. Eta egia da gero tipuari ikusten diozola mosten, eta ikusten da, eta erditikola mosten duenean... Emoten daudela urdai espiko egosia aragi birrindua baino. Egon gara hori kertzen, suma itxen, eta horrek trampa dago. Nik uste dut ez tala aragi xetua hori. Orduan nahi du gerat ikusi nola teatzen den, eta guk hemen ingo guna da zuzenean, zuzenean, errezeta ingo dizu, hemengo inungo trampari gabe. Zezuk ez tozu etxin pro, da ez. Ez, hau ekarri zuet, gaur esaten da primizia. Bai ingo duana, neiko fin moztu, zero kontutan izan, frigitu bakarrik oso askarriko zaigula, eta bebai malgua nahi dut gero biribilki forma emateko. Orduan, lodia egiten badu, crash, puskatu ingo litzeguke. Ero bestela lehenengo lurrunetan pixka sartu, ero plantxatik buelta txiki bat eman badarko denioke. Baina, bueno, berak gordik egiten du. Eta ikusten dut, aldaketa bat edo moldaketa bat indozula, ze errezetian berez gorgonzola gaztera biltzen da, baina zuk aukeratu oso hau, mascarpone eta gorgonzola gazta, nahazten ditxun, beste hirugarren gazta bat. Hori, mascarponea ezagutzen duzu tiramisua eta erabiltzeko itxendan da gazta krematxu hau, eta gorgonzola oso fuertia dan, ez baina bai oso krematxua, askotan bixak nahazten dituzte, baiteko, jangarrixa, esaminagen jangarrixa bada gorgonzolia bai, baina egisa da, 2-3 koiarakadakin, asetuta galdetu zaikela. Da gazta urdin bat, azkenean zuek pentsau, ez dakit, Frantziako Roquefort bat, edo hau inglesa zena Stilton gazta. Horre gaztak izaten dira fuertiak. Patri, Cabralesa, Asturiakua orduan. Gatoz jatetik ostra saltza eta arrain saltza. Eta esaten duzu gorgonzola fuertea dela. Bai, egisa esan, gero ikusi duzu kozina dutu dugunean leuna geratu da. Eta bai, baina, gorgonzola gaztakin bai, goxua geratuko dela. Eta hori, kremaz, bakizu, gorgonzola nik daukat bixak, prauta, pikantia, eta dut gozoa. Bi barietate daude. Hora, nire pikantia, nola ez, baina pila bat gustatzen gat. Bueno, ingo dut, imiteratuko dut pixkat potoko hori, sukaldaria. Behatu, kamara da dain. Gatza, piper beltza. Gatza. Bai, ez, begiratzen dago, ez dakite jarriko sabien hemen montajian bidixua, baina ikusi duzu, tipuak begiratzen dagoela kamarara, baina, seriot, baina, gero, probatzen dagoenean ez jako aurpegis aldatzen. Ze igual ona badau edo, ez. Ez. Bera mantentzen da bere paperian, eta seriotasunez. Marketing, hori dan ikusia da, hori ikasita daukate, eta kasualitatez ez du iten hori. Gorgonzola gaztak dauka babestutako jatorri izendapena, eta iten da gorgonzola herrian. Eta oso babestuta dau, berez, 19. mendian esaten dago edala jatorrixa, baina
bueno, handik bai esaten dago tradizioa erdiarotik datorrela, beraz, da gazta bat, bueno, ba, oso ospetsua Italialdian. Eta horrekin beteko ditugu, aragi apurtxo batekin, da... Bai, eta berak, egia hartzen duela, jartzen Hau, duen. pate bat izango bazan moruan, ez? Bai. Holan zabaldu. Ikusten da, bera ikusten diozu eta perfektua ateatze zaio, baina arek izango du beste zerbait. A ber, hau zuzenean da, azkenian, nik bakitzu pixak itxaitola da, telebista eta sare sozialak, eta sare sozialetan azkenian, igual, itxen dituzu 15 eta bakarrik hartu diozu 2 segundo. Orduan, ba, bueno, Hobetuena gertzen dena. Hobetuena ataratzen gatzuna. Bueno, ba hemen, ikusten duzu, aragi xetua, gatzez eta piper beltzez ondu duguna. Jartzen du holan, eta honi jarriko diogu, holako gure, ba gazta bihotz bat honi, hemen, jak. Gazta ez tozu dan arabiliko, Ez, semehatxupean nago, hor beste norbaitek antza dastatzea nahi duela, esan dit? Bai, norbaitekin inbiot burruka. Bai, norbaitekin, bai, antza bai. Orduan, oin hau, arrazoia izango zen. Azkenen, txoin, tipulin ez datzazu gota bier? Eskerrak, patri daukadala aldamenia. Bai. Egia da, bueno, kipulin gabe hau ere, asko esango du. Bai. Kipulina gaina gero ikusiten da. Kipulina bai ikusten da, baina aragi xetu ez da ikusten, pate. Hor, egia da, gero erditik mozten duenean zerbait berdea ikusten da. Eta tipulina bai, holan, fin moztuta, bai, gaztakin nahazitxa, edo, aragi xeatuan nahazketari botata be, ondo geratuko zen, Zaskenean. Txak, platertxo bat ekartzen duzuz, mesez, patri. Zer, platertxo bat? Bai. Noski, baietz. Orduan oin, ingo ituguna da. A ber, hau. Horrelako, bueno, lau bost batero ingo ditugu, eta gero hauek, irinetik, arrautzatik, ogi birrindutik pasa, eta frigitze besterik ez dago. Osea, ikusten duzue, errezetak misterioik ez daukatela, eta normalean, gaurko egunean, ostegunetan ekartzen ditugunez, errezeta biralak, bada hori asmoa pixkat, ez? Gaur egun sarean zer dagoen erakutsi jendeari. Hau, misterioa hori da, a ber, zer dan, pikantearekin iten dute, azeko jaraka eman diozun. Zein da, pikante erabilute, ero gozo erabilute, Patri? Ez dut atartzen, Ez dut zezu hartzen. Ostra, hori alezerik gertatzen zaio pila bat, A ber, zu ere... Esango zut. Komita pasatzen nun? Pikantea. Pikantearekin, bai, Ez, gozoa da. A ber, bai, bat ero bestea, Patri. Gozoa. Bai. Asuabia da. Bueno, lagunok, esan dakoa, utzi da zuet batzuk hemen beteta izten, eta presta euskalanean, irina, arrautza, ogi birrindua, eta hemen, ja, olioa, bere ukingo du frigitu, eta jate besterik ez da falta. Bueno, lanak aurreratzen ibili gara, eta dagoeneko batzuk pasatu ditugu, ja. Baina, bueno, prozedura betikoa, ez? Irina, beti astinu pixkat, irina ematen denean, arrautza... Eta froga bat imar dut, Patri, batzuk behitu ingo dut hau, txotxik gabe. Besteak txotxa jarri diet ba espada, Osondo. Aber, askatzen dien ero ez dakit, baina probatuko dugu, lehenengoa, txotxik gabe, aber, behar duen. Eta ez lehen gotzazuken du da, zuluak horrelatuko da. Horrutziko. Egia honek, gero txinparta botako ditu, kontutan eukin. Nire bai, besteko biotolan etapaia. Ez dakiz, gorgonzola urten ingo da, eta olioa kristo inda geratu behar zaigu, Baina, bueno, sartuko bat. Bai. Ingo. Eta egisa da, frigitziak eta ospetxa badaukala, ez? Eta egisa da, gure dieta ezin dugula oinarritu frigitxutako gauzetan, ez? Baina, bueno, noixian behin jateko eta ondo itxen bozue, hau da, oliba olio onakin. Itxen bozue, temperatura bebai, kontrolatu ez erretzeko, hau da, 180 gradutik gora ez da gomendatzen. Eta ez badozue besta, honek, olixok nahazten. Zebadau jendiak nazten ditxula, olixo kaskar batzuk edo olixoak askotan bebai berrera bili, gauza horrak kontuan hartu da, itxen bozue, betxu, osagai honek zigorrek aukeratu dauenak, osagaiak onak, kalitatezkoak, gure oliba olioa bebai, atarako jatzue, Bueno, txotxa ikusten dugu ez duela behar, Patri. Ez hau bihar. Ez da zetan txotxi jarri behar. Baina jarri dotzagunez. Horrek txotxakin geratzen die, bai ero, bai. Hori da, bitxu, hor dauko zeia, ogi xarra baten jateko da pintxoia prest. Bai, hori da. Bueno, txotxak ez dugu behar, eta ja, dena sartuko ditugu, eta horiek atarako ditut, eta egia da, olako bideoetan, gero beti iten dan zerbait da, hau jasoko dut bixar. Erditxik moztu, ez? Bai, erditxik moztu, eta lehenengo egin behar da. Froga. Ez. Kurruskari geratu dela erakutsi behar da. Garrantzitsua. A ber.
trampa indio. Trampa indio. Berak erakusten du, eta urdai aspeko egozia da, berak, benetan sartu zaitezte, ez ziozue idatzi, ero ez esan nik esan dudala trampa induela, baina erakusten duena, ez da. Abildua, zigor ituk esaten dut txorienen. Eta nik, bueno, hau, egia da jentea azpila gatia, errepara emango ziola pixkatolan gutxi ina jatea, nik etxean haragi gordina askotan jaten dut. Orduan hemen trukoa zein da, temperatura baxuagoan, denbora luziagoa. Denbora gehiago utzi, ero, bestela, horrela ateratzen zaizuela, mikrobin labean golpe batean. Bebai. Ez da binu garaz ez. Orduan, Bitelie, arazo gaieko lan jateko? Goi utziko ditut, Nik ez dago dingo arazko ez, Baina, hauek bestela, gero, mikroen labean, golpe bat emango dugu, beste hauek atarako ditut, ja zidirela hemen txinpartak eta ateratzen. Eta hemen dauzkazue... Denbora gehiago egon diela, egongo die... Horrek egongo die, bero batez ere. Hemen dauzkagu, baina aldatuko ditut, mikroondasen golpe bat emango dugu. Gure alberginia bilkariak gorgonzola bihotzarekin. Bueno, telebistarako magiarekin mikroen labeti pasata. Eta kozinatu da. Ubero doi. Bueno, ez hain bero. Oso goxua. Baduka ikutua, gazta urdinana. Aragixabe bai, kuruzkari dau. Zezin dozu ero bain edo. Bueno, nik ingot. Bixararte, ostirala, aztia bukatzen dugu hemen txalina. Agur!